Ongi etorri guztiei. Enpresa gizarte erantzukizunaren kontzeptuarekin jarraituko dugu. Konkretuki, nik bigarren atala hasiko naiz. Datu ekonomikoek duten mugei buruzko informazioa emango dizuegu eta aztertuko dugu arazoa. Azken urteotan, munduan zehar izan eta eman diren iruzurrak, irregulartasunak eta delitua ekonomikoak direla eta konfidantza krisi baten aurrean gaudela. Egoera hau gainera latzagoa izan da zer eta iruzurra hauek izan dituzten enpresek inbertsio ziur eta egonkor bezala aintzakotzat hartzen baiziren. Informazioaren eta konkretuki informazio finantzarioaren kalitatea gaur egun susmopean dago. Ez gaude ziur informazio hau baliagarria den gure erabakiak hartu ahal izateko. Gainera, konfidantzaren murrizketak inbertitzaileentzat ikara handitzen die. Ondorioz, beraien arrisku sentsazioa handitu egiten da eta kapitalaren kostua eraberdinean handitu egiten da. Informazioaren erabiltzaileek enpresaren egoera eta etorkizunari buruzko ezagutza noraino iristen den galdetzen diote beraien buruei. Baita, informazioa publikoak sinesgarritasuna galtzen nahi da. Egoera txarra hau da mesfidantza, arriskua, kostu handiagoak, ekonomian orokorrean baita ere eragina dauka, nun bere eraginkortasuna murrizten ari den. Eraginkortasun ez hauek zuzendu daitezke, informazio finantzarioari gardentasun handiago bat eskatzen baldin badiogu. Gaur egun daukagun informazio finantzarioan, bi talde garrantzitsuetan banatu ditzakegu. Alde batetikan, kudeaketa kontabilitatea, edo kontabilitate analitikoa, edo baitare barne kontabilitatea ditzen dioguna, non informazio hau erabiltzen da batez ere barne erabiltzaileen bitartez, edo barkatu barne erabiltzaileentzat. Eta bestalde, daukagu kontabilitate finantzarioa, legala, edo kanpo kontabilitatea, non erabiltzaileak bi motatakoa izan daiteke. Alde batetikan, baitare berrirore, barne erabiltzaile hauek erabilitzazkete informazioa beraien erabakiak hartzeko, baina horretaz gain, informazio hau publikoa da, eta ondorioz edozein kanpoko erabiltzaileek oinarritu daiteke informazio honetan beraien erabakiak hartu ahal izateko. Gure ustez, daukagun arazo bat da barne kontabilitate honek ematen digun informazioa askoz matize gehiago ditu eta ondorioz erabakiak hartzeko aproposagoa da. Ondorioz, gure iritzia da, agian, barne kontabilitate honek lortzen duen informazio zati bat, kanpoko erabiltzaileei ematea. Edo bide batzuk garatzea, kanpoko inbertitzaile bat adibidez, informazio hau lortu ahal izateko. Gainera, konkretuki, hau ematen da gaur egun. Adibidez, inbertsio funtza handiko kudeatzaileek, edo pentsio planeko kudeatzaileek, edo baitare inbertsore instituzionalek, normalean enpresei kanpoko finantzaketa emateko, ez diete bakarrikan eskatzen kontabilitatea, baizik eta baitare eskatzen dizkiote barne kontabilitateko beste zenbait informazio. Honi, literaturan, informazioaren asimetria deitzen diogu. Zer esan nahi du informazioaren asimetria? Erabiltzaile guztiek ez daukatela eskuragarri informazio berdina. Ez kantitatean, ez kalitatean, ez eta denbora aldetikan. Asimetria honek, eragin nabaria eduki dezake merkatuan dagoen efizientzian. Hau da, jende guztia ez dauka informazio berdina beraien erabakiak hartu ahal izateko. Merkatu batean, konkretuki, elkartrukea eraginkorra izan daitezen, beharrezkoa da gertatukoaren berri edukitzea eta informazioa alde guztientzat eskuragarri izatea. Enpresak informazioaren erabiltzaileei bere egoera
bilakaera eta eragiketei buruzko informazioa eman beharko liokete. Eta honela, hobetuko litzateke ba, erabiltzailearen erabaki prozesua. Bestalde, baitare, arazoa eman daiteke informazioaren izaerarekin. Hau da, batez ere, kontabilitateak ematen duen informazioa, informazio kuantitatiboa edo finantzarioa da. Baina, gure iritziz, informazio narratiboa edo kualitatiboa beharrezkoa da enpresaren alderdi ez kualitatiboak ulertzeko. Zergaitik, zeren eta zenbakiek ez dute bere kabuz hitz egiten eta bere zenaia interpretatu behar izaten da. Enpresaren iharduraren interpretazioa eta ulermenak informazio gehigarri bat eskatzen digu eta informazioak matize eta zehaztasun askoz handiagoarekin. Urtez urte, gainera, inbertsorearen edo inbertsore guztien zati garrantzitsu batek geroz eta gehiago ardura handiagoa dauka enpresak daukan portaera bai inguru goiroarekin eta baitare zenbait aspektu sozialekin. Hori dela eta, azkeneko urteotan, konkretuki zenbait herrialdetan, hala nola, ba, Erresuma Batua, Frantzia, Alemania, bere herrialdetan kudeatzen diren inbertsio fondoei eskatzen die informazio gehigarri bat. Nun esan behar duten zeintzuk diren beraien kriterioak inbertsio egiteko. Eta zein kriterioetatik zein kriterio daude erlazionatuak inguru giroarekin enpresak duen portaera eta aspektu sozialekin enpresak duen portaera. Gainera, baitare, esan dezakegu, Europar Batasunean, konkretuki aurten, 2014 urtean, direktiba berri bat atera egin dela informazio hau behartzeko enpresa fondoei. Bueno, eta honekin bukatzen dugu modulonen bigarren atala. Mila esker eta horrengo arte. Agur.